Bueno, gaur Lekandoko aristara goaz, Garazi? Eta gero gorbeak batetan bazkaldu. A ber, zelan ateratzen dan, aristatxoa igotzera goaz, sokak eta dana ekarri dugu. Eta hemen arte, sartu dugu bidetxo bat, Lekanda azpiri igotzeko. Bai. Bai? Gora goi gora. Gustazu? Gora, bai. Hala esatzen. Heldu gara? Bai. Errezenetik, Garazi? Bai. Ez ki izan dazte aita joateko errezenetik.
Oain maskaltzen. Arrautza frijitua.